tresna bat diseinatua dago, bizikidetzaren inguruan ikastetxean egiten den lanaren autodiagnostiko bat egiteko. Bueno, ba, horren inguruan hitz egingo digutu ere orain Lucía Torrealdaik eta Alfonso Fernándezek. Bueno, egunon guztioi, eta, bueno, ba, eskerrik asko Neliren hitzengatik, bai? Bueno, Boris egonda, Boris Irunik aipatu du, atxikimendua eta loturaren garrantzia, ez? Garapen pertsonal eta sozialerako. Eta gero, Finak aipatu du ere, tratonaren pedagogia, berdintasunerako hezkuntza eta hezkuntza osoa. Eta biek, batak aipatu du hitzaren garrantzia eta besteak aipatu du entzutearen garrantzia. Hitza eta entzutea, hain zuzen ere, bizikidetzaren klabeak dira, ez? Entzuten jakitea eta baita ere adierazten, edo hitzen bidez, adieraztea sentitzen duguna. Bueno, ba, hori esan da, eta hemen gustora Alfonsorekin, aspaldiko laguna eremu honetan ere, bizikidetzaren eremuan, ba, pasa emango diogu tresnari, ez? Bueno, ba, aipatu dugun moduan, bizikasi 2017an hasi zen gestatzen, hasi zen ja martxan, lanean ipini genuen talde bat, eta, bueno, talde horrekin lanean ibili gara, edo talde horretan lanean ibili gara, ba, bueno, ba, ikastetzei, ahalik eta baliabide gehien emate aldera, baina ez bakarrik baliabide fizikoak, prestakuntzari begirakoak eta barrez, eta horren baitan jokatzen da gaurko tresna. Helburu nagusiak jakina dira eta esan egin dira, ez? Bizikidetza positiboa eraikitzen laguntzeko sortu zen, eta baita ere eskola jazarpenari ateak izteko. Horiek izan dira bizikasiren helbururiak. Eta Nelik esan duen moduan, ez da etorri ezer ordezkatzera. Ibilbide luzea egon delako bizikidetzaren inguruan herri honetan, baizik eta osatzera eta aberaztea alden neurrian. Bai, bueno, handikona, horretan mugituta ibili gara, eta izatez gaur, esan bezala, horren adibide bada, ez? Bueno, aurreko diapositiboan ikusten zen, tresna egiteko eutzi diogula ez bizikasik dituen gakoetako bati, hain zuzen ere lan koordinatuari, ez? Bizikasik 10 gako ditu, eta horietariko bat lan koordinatu da. Bueno, ba, tresna honen ekoizpenean, lan koordinatuari ekin ez, hezkuntza ikuskaritza, berritzeguneak eta ikastetzeak egon dira tartean, bai? Funtsezko eragileak dira, bakoitza bere eremuan, bakoitzak badekore bere zerreginak, baina egia zan, funtsezko eragileak direla bizikidetza positiboa kudeatzeko eta baita ere eskola jazarpen kasuei zera ez, ebazpena emoteko. Bide batez, aprobetsatzen dut parte hartu duten ikastetzei horiei eskerrak emoteko, bai? Bueno, hirugarren diapositiboan ikusiko dugunez, tresnak hiru helburu aipatzen ditu, ez? Edo bere zera, bere ikusmiran hiru helburu ditu. Bata da bizikidetza positiboa ikastetzek bizikidetza positiboa eraikitzeko egin dituzten eskuhartzeak hobetzea bizikidetza positiboaren inguruan. Bigarrena eskola jazarpenari eta ziberjazarpenari ateak iztea. Eta hirugarrena ja litzateke ikastetxeak erantzun egokia ematea eskola jazarpen kasuen ebazpen prozesuetan. Horiek dira helburu nagusiak, bai? Eta erramienta edo tresna honek informazio emango digu eremu ba, hainbat irizpidei begira. Horretarako, horregatik erramienta honek egiten duena da, bizikasik zehazten dituen helburuetatik abiatuta, ba, hainbat irizpide bildu, ordenatu eta sekuentzatzen ditu. Gero, Alfonsok erakutsi digu, zelan agertzen den bizualki hori guztia, bai? Bai, azpimarratu nahi duguna da, zera, autoebaluazio tresna bat dela, eta baina bere helburua ezigarria da. Ja, tresnaren helburua ez dago bizikidetza mailak neurtzera bideratuta, baizik eta hobekuntzari begirakoa da. Bai? Orduan, ikastetxe bakoitzak aukera izango du bere testuinguruaren arabera tresna hori egokitzeko, bai?
eta ez alderantziz. Tresnak ez du agindu behar, tresna laguntzekoa da, eta tresna ikastetxe bakoitzak erabili behar du, beti ere, bere testu ingurua kontuan hartuta, eta lortu nahi dituen inguruak ere kontuan hartuta. Hori bai, importantea da, autoebaluazio tresna den enean, berarekin dakar nahita ez, bai, lorpenei eta hobetzeko eremu eta aspektuei buruzko informazioaren jasoketa, bai? Hobetzeko ebaluatu behar dugu, ebaluatzeko informazioa jaso behar dugu, eta informazioa jasotzeko datuak eta evidentziak behar ditugu. Eta hori da, ez, tresna honek bideratzen duen hain zuzen. Bueno. Besteari lotuta ere, ez? Egiten dugunean ebaluazioa eta ebaluazio komuna denean. Nik uste dut honetan oso importantea da, honelako tresna erabiltzerako bazenean, balean aipatu duguna, ez? Ba, ikastetxe guztioi dagokigu bizikidetza positiboa, baina beti ikastetxe guztietan eta egitura, berariazko egiturak baditugu bat taldea edo bizikidetza taldea edo behatokia, berdin da zein egitura, baina egitura bat egotea importantea da hori bultzatzeko. Eta batez ere bultzatzeko nik uste ekintza gogoeta prozesuak egindakoaren inguruan. Hobekuntza lortu nahi baldin badugu hori delako bide bakarra, bai? Egin dezakigu hau, emaitza jaso ditzakegu, baina hortan geratzen bada ez du ezertako balio izango. Gero bai gaineratu beharko dugu, konpartitu beharko dugu ikastetxean, hitz egin, adostasunetara iritsi eta horrela ere, hobekuntzak askoz be argiago edo aurreziak ere, askoz be argiago detektatuko ditugu, gero nola baiteko gure ibilbide horri propio egin analizatuko, bai? Bueno. Bi dira tresna honetan agertzen diren dimentsioak. Lehenengo dimentsioa, esku hartze unibertsala prebentzioa, eta hau, lotuta dago bizikidetza positiboaren eraikuntzarekin, unibertsala da, zergaitik, ba, oroar egin behar delako, modu orokorrean, bai, ikastetxek guztietan bizikidetza positiboa bultzatzeko. Eta gero, bigarren mailako esku hartze selektiboa edo berariazko esku hartzea, horrek egiten dio, eskola jazarpen zantzu eta kasuen ebazpenari. Eskotan esaten dugu, odela aldebiko txampona, ez? Positiboa dena, bizikidetza positiboa, hortxe dago, baina gero alde iluna dauka, alde iluna hortxe dago. Bihar ere, ongizate emozionalarekin berdin ikusiko du, gertatzen dela, bai? Ongizate emozionala alderdi positibori, baina gero badauka eta biharretzen dugu ere beste alderdi ilun horretaz. Bueno, ba, hau egitira bihar. Hau, unibertsala da, jorratzekoa egunerokotasunean, eta bigarrena da, ba, eskola jazarpen kasuen zantzuak agertzen direnean, ba, detektatzen diren momentu horretatik, ebatzi arte izan eskola jazarpena, edo ez, azken fina denek behar dute esku hartzea, ez? Bueno, esku hartze hitza erabiltzen dugu, esku hartze terminoa erabiltzen dugu oso modu orokorrean, baina adierazi nahi duguna da esku hartze horrekin da ikastetxeek ezin dutela jarrera pasibo bat izan, bai? Bizikidetza positiboa garatzean edo eskola jazarpen kasuak ebazterakoan, bai? Aktiboki erantzun behar da, konpromisoak behar dira, implikazioa, baina baita ere ezagutza eta baliabideak edo bitartekoak behar dira. Ikasiren bidez, horretan ari gara, bai? Baliabide horiek zuei eskaintzen. Bueno, lehenengo dimentsioari dagokionez, horre nagusitzen diren orokorra dena, esku hartze unibertsal hori dena. Orain adibidearekin bere ala ikusiko duzue zeri egiten dion referentzia, ez? Nagusitzen diren elementuak dira, ikastetxeetan probentziotik, prebentziorako bideari ekiteko bitartekoak. Bizikasi prestakuntzetan ibili zaretenok ondo ezagutzen duzu terminologia, ez? Probentzioa, bai? Baliabideak, bitartekoak behar ditugu. Eta hor, zertarako, prebentzio hori egin ahal izateko. Ze prebenitzeko ere ezagutza behar dugu eta baliabideak behar ditugu. Prebentzioa dela, osea, jakin batigu eraginkorrena prebentzioa dela, baina aipatu bezala, ez? Ikastetxeen eskuetan jarri behar dira bizikidetza positiboa eraikitzen
laguntzen duten bestelako bitartekoak. Bai, ba, izan prestakuntza, izan material didaktikoak, izan ere egitura propioak antolatzeko bat taldea den moduan, adibide bezala, eta bestelako estrategiak eta bestelako tresnak. Hori guztiak egongo lirateke atal honetan eta horri guztiari bitarteko guzti hoiei prebentzioa deritzogu, bai? Eta gero ja bigarren mailako dimentsiori dagokionez, eskuartze selektiboa dena edo berariazkoa aipatu dugu hori beti eskola jazarpen kasuak agertzen direnean edo balizko eskola jazarpen kasuak agertzen direnean horri egiten diola horrek erreferentzia, ba hor selektiboa da zergaitik oso tasatuta dagoelako, bai? 2019ko urriaren 11ko ebazpenean hain zuzen ere horrelako kasu baten aurrean zer egin behar dugu argi eta garbi adierazten delako eta ezarrita da. Zeintzu diren pausuak eta eman beharreko urratsak. Tresna honek eskaintzen diguna da, honetan, eremu honi begira, kontrol zerrenda bat, ikustut nahiko erabilgarria izan daitekeela, bai? Horren bitartez, ba, ikastetxeko zuzendaritza taldeak edo bat taldeak edo bueno, erabakitzen den zera, egiturak, 2019ko ebazpen horretan agertzen diren betekizun guztiak nolabait txekeatzeko egiten ari diren edo ez diren egiten edo ia bide honean goazen edo ez. Eta bueno, ja, hau osotasunean edo marko orokorri emanda, Alfonsori emango diot hitza beraia tresnan bete-betean sartzeko. Bueno, nahi gauzu guztia beratu emeti, eta zerbait gehitu nahi nahi esunik esango dudarari, pues perfecto, vale? Bueno, guztiak aipatu ditu, batez ere aldo, lan tresna honek dituen alde orokorrak, eta nisa jetuko naz, urrengo urratz batean, hau, ja, berak, pitin bat berak joaten, eta saltzen zen motatako lan tresna dugun, eta. Karo, berak motatako izketan eta, ba, nik irudi batzuk edukitatzean, bale? Zaiatuko naz orain, irudi hauek, diapositiba horien bitartez, ba, soi transmititzen. Haber ondo ulertzen den, zer den, honen helburu, lan tresnoren helburu, eta baita ere antolan du, bale? Honetan, agertzen da, gogoratu, hau, lan tresna honen mamia da. Honek baditu, bi dimentsio. Lehenengoa, probentzioa, eta bigarrena, eskola protokoloa irekitzen den kasu guztietan jarraitu beharrekoa. Hori da, bigarren dimentsio. Eta modu honetan lan tresna antolatuta dago. Lehenengo dimentsio honetan zer parte hartzen dut? Lehenengo, badagoz, sortzi irizpide. Sortzi irizpide horiekin lotuta, irizpide bakoitza baditu bi, edo hiru, edo lau, azpi irizpide. Eta irizpide bakoitzarekin lotuta, badaude zenbait lorpen adierazle. Naiz eta diapositibo honetan ez agertu, badago, beroseago, evidentzia iturria. Hau da, nondik datu, nondik jaso behar ditugu, nondik jaso behar dituzte ikastetxeetan datuak, lorpen adierazleak lortu diren, ala ez diren lortu, edo noraino lortu diren. Bueno, hau, eskema hau, uste dugu nahiko ezaguna dela, lan tresna askotan agertu delako, eta seguru, seguru nik, ba, zuek ezagutuko duzue gu baino beto. Askotan erabiltzen duzuelako ikastetxeetan. Bueno, nondik dato kalitate esparrutik. Eta zein izan da helburua, ba, betiko lehez, egiten ditugun autoevaluazio honetan eta autodiagnostiko honetan, proposatzen dugun autodiagnostiko honetan, eraginkortasuna izatea. Eraginkorrak izatea egingo den lanarekin. Bueno, bagoa zurrengo urratz batera, egiteko bakar-bakarrik aztertuko ditugu biko, denbora dela eta. Lehenengoa da, bueno, sortzi irizpide horiek zeintzu dira. Eta nola antolatu ditugu, gure ez, gure ustez, lan tresnak proposatzen duen era logiko baten bitartez, baina gero, nintziak unetatiko dinuz bukaeran, honek izango du beste urratz bat, etorkizunean. Bueno, hor, goitik hasita, ikusten duzue, ba, hau no, lehenengo, horra behitzen dira eta batzu. Eta horiek zer dira, irizpide horiek komunak direla lehenengo eta bigarren dimentsioaren artean. Hiru horiek, lehenengoa, ba, goian, punturik goienen agertzen dena, bere eskuman dagoena, hori lehenengoa da, hori bigarrena eskuman dagoena, eta gero sortzigarrena, justu ezkerrean dagoena, bale? Bona, ziko gara,
hezkuntza eragileen protagonismoa. Bueno, uste dut dano dakigula, ikastetxetan dana azten dela irakasle eta zuzendaritzaren implikazio eta konpromisoarekin. Horiek gabe, ez dago zer egiten. Ez bizikiretza positibarantzeko, ez beste dozein elementan ere, berdin da. Vale? Baina honetan be, bizikiretza positiboa eta eskola jazarpeneri ateak izateko, euren implikazioa eta konpromisoa derrigorrezkoa. Nahi eta eskola. Bueno, zertarako hizkera eta begirada komun eta partekatua izateko. Askotan behar dugu, eta enpresa honek garatu egiten du, begirada berri bat. Begirada berri bat ikasleak beste mundu batez ikusia izateko. Horretarako prestakuntza behar da, bizikasik azken urte hauetan mundako prestakuntzaren bitartez eta beste prestakuntza batzuen bitartez ikastetxetan lortu egin dau, bueno, lortu, edo bidean daude, Eta hori da lehenengo urratsa. Baina nik orain mesedeskoan justu vertikalean dagoen horretara ikasleen protagonismora eta gero ikusiko dugu ibilbide hori. Hau da, nola joaten den lehenengo honetatik, hau da, irakasle eta zuzendaritzaren protagonismotik ikasleen protagonismora. Bueno, bizikidetza ez da ezer ikasle emana heltzen ez bada. Eta nik uste dut hemen zaudeten guztiok hori dakigula. Ikasleen protagonismo ondartu behar da. Ikaslek eurek beren heziketa prozesoren jabe izan behar direlako. Ikasleak ahalduntzea, genero eta kultura, estereotipak alde batera utzita. Azken finean lortu behar duguna, irakasleok lortu behar duzuena zer da ikastetxearekiko ikasleen lotura suspertzea, ikasleen lotura indartzea, kide sentitzea. Goitik orduan, goitik hasita eta azkenengo helburua hau izango den ikana jakinda, proposatzen dugu, edo lan tresna proposatzen duen, era logiko bat, zein da. Justu goian eta bigarren irizpidea agertzen da, eta zein da hori, lidergoa. Proiektu guztia garatu alizateko, lidergoa behar da. Kasu honetan, bi lidergo mota proposatzen dugu, lidergo bakarra da, baina di, bi mota. Ba, lehenengoa da, behatokia, ikastetxeko behatokia egiten duena, hori da lidergo orokorra, prozesu orokorra zuzentzen duena, baina gero honekin lotuta badago lidergo praktikoa, eguneroko mantentzen dena, eta hori da bat taldearena. Bat taldean arroz ezagutzen duzue, bat taldea aspalduko kontua izan da ikastetxetan, eta garatuta dago ikastetxe guztietan, neurri batean edo bestean, beti garatu eginda, eta gainera horrek hartu du, zera, bizikidetza positiboaren lanketaren prozesua gehi eskola jazarpenaren inguruko demanda bat agertzen denean baita ere prozesua. Hirugarrena, bi horiek zertarako ikasle bakoitza eta ikasle taldeak sakon ezagutzeko. Hori da honen asmoa, horren funtzioa, ikasle zertarako behar implikazioa eta konpromisoa horretarako. Ikasle bakoitzaren egoera pertsonala eta sozioemozionala. Bai, eta ikasle bakoitzaren ikasleen arteko harremanak sakon ezagutu behar dituzue ikastetxetatik. Horrekin lotuta, laugarren irizpidea. Eskuartze sistemiko ekologikoa, eskuartze bakar bakarrik gertatu behar da ikasleen prozesuetaz menperatzen denean. Bueno, kasu honetan, ikastetxea badakizu espazio seguru eta begikorra izan behar dela, eta bizikidetza positiboa lantzeko edo apurtzen denean, beti neurriak erreparazioaren alde eta egindako kaltearen konpontzearen alde. Hortik aurrera, ikasleen protagonismotik aurrera, eskerrean agertzen diren hiru hori baita ere funtsezkoak dira, baina modu batean edo bestean dira, baliabide ikastetxetan egiten diren baliabide materialak hori sustatu alizateko. Lehenengoa da, antolakuntza, funtzionamendua eta baitaren metodologia horiek koherenteak izan behar dira
egin ditugun edo planteatu ditugun helburuekin. Bigarrena da, bizikidetza positiboaren kurrikuluna, hau ezagutu egin dizue, bizikasi martxan jarri ditu, eskura jarri ditu, ba, zuek erabilia izateko lantresna batzuk eta prozedura batzuk, eta baita ere material kurrikularra keretan erabiltzeko, eta azkena da proiektu eta plan espezifikoak. Zeran lortzen den ba, lantresna honek esaten duena, eta baita honek planteatzen duena, eta gero beste aldetik euroteko plana, bizikidetza plana, eskideza bizikidetza plana, kurrikulum proiektua eta hori. Bueno, hurrengo diapositiba, denbora ja jaten delako. Ui! Eta ez dakiz egin dudan. Bai, horrengoa, hemen horrengoari. Bai, onda, onda. Ia duna zaurrekoaren gizu. Barka. Bueno, nola dago horrengo urratza, bale? Ja, irizpide, lehenengo dimasiko irizpide sortzi irizpideak azalduta dago, eta horra beste urratza. Bueno. Irizpideak, azpirizpideak eta lorpen adierazleak multzo horretan lau maila diferentetan antolatu ditugu. Lau maila, hori dira. Oinarrizko maila, garapen, sendotze maila eta maila aurreratua. Bueno, bakar-bakarrik hiru, ondo ulertzeko. Bueno, hau ezaguna zaizu ez, hemengo batzuk segun zuzendaria zertela eta hori zuzendaritza prozesuan parte hartu zero eskema berdin zuen. Bueno, lau mailak progresiboak dira. Zer esan nahi dugu, hirugarren mailan, sendotze mailan, atertzen diren lorpenak lortuta dago aldez aurretik. Bakar-bakarrik maila honetan zenbait gehiago adierazten da. Bigarrena, lau mailak bat datoz arauetatik datozen preskrizioekin. Guretzat hau be importantea da. Importantea da hau ezahaztea. Hemen, maila horretan agertzen diren, maila guztietan agertzen diren preskrizioak bete egiten dira. Eta azkena, deskribapen orokor bat egiten da, baina baita ere irizpide bakoitzean egiten da deskribapen zehatza, deskribapen konkretu. Eta guztia zertarako, eta hau da importantena, ze hau da lan tresna honen mamia, adierazu nahi dizutena. Bueno, lehen luzia eta aipatu du, azaldu du, nola lan tresna honen asmoa ez da inola zeren neurtzea, kontrako. Ikastetze bakoitza, bizikidetza positiboa lan donai baldin badu, ikastetze horre jakin behar du irizpide hauetan. Non kokatzen duen, non kokatzen den bera, bale? Eta horretarako egiten du autodiagnostiko eta berak badako adibidez. Bigarren adierazlean, garapen maila dagoela. Lan tresna honek erakusten dio bidea hirugarren mailara joateko, sendotze mailara joateko. Ordun beti bere mamia zer da? Ba, errubrika baten bitartez aurrera joatea. Bueno, hau da adibidea, prozesuen adibidea, hemen ez duzu ezer ikusiko, ze bakarrakare letra txikia dago, baina hau sortuta dago, bale? Eta Lucia, gero azalduko duzuenez, badago bestera bat. Aurrekoa beste bat, pasatu mesedez? Ja oso modu azkarrean, ze bakarrakare minutu bat ez. Bueno, ez, horrengo. Horixe. Bueno, eta bigarren dimentsioa. Bikin bat atzera joan. Ez da bigarren. Aurrekoa da. Bai. Aurrekoa da, hau ez dugu erakustiko, baina aurrekoa bai, aurrekoa bai. Bueno, bigarren dimentsioa. Ez dugu asmatzen, eh? Ja, ez da. Ja, listo. Bueno, bigarren dimentsioa. Honek ditu hiru irizpide propio, horretan agertzen direna, eta lotura zuzena dutenak protokoloarekin, jazarpen protokoloarekin.
hiru irizpide komun, lehen ikusi dituguna, lehenengo bigarrena eta zortzigarrena, eta zenbait arti irizpide. Baina hemen, importantena zer da, lehen Luziak aipatu duena, zer da, hemen zago gai mailetan garatzeko aukerarik. Guk uste dugulako, ba, protokolotik datozen gauza guztiak preskriptiboak direlako. Eta hori, proposatzen duguna da kontrol zerrenda bat. Ikastetxe bakoitzak konproba desan, protokolotik datozen arau edo norma guztiak betetzen dituen ala ez. Bale? Bueno, gehiago ez nahi zuzatuko, baina badeko Luziak esaltzeko beste diapositiva. Amaitzeko, ja, besterik gabe. Nik uste dute, aipatzea eta azpimarratzea honek duen potentziala, Afonsok esan duen duenari begira, ez? Bidea, aipar horretzen markatu aldi gulako. Eta zentzu horretan ikuste erabilgarria da. Eta ja, maitzearen eta urrengo zera ikastutearen nondik norakoak aztertzeko, ba, bueno, ba, gure ideia da, tresna validatzeko pilotatzea ikastetxe batzuekin, aldela igual eraldatzen programan dauden ikastetxe batzuekin, edo interesatuta egon daitezkeen beste batzuekin, hori erabaki gabe dago, eta behin validazio hori eginda, pilotajearen validazioa eginda, baina esango genuke badeko bertzio bat, zuen eskuetan ipinteko, ba, ikastetxe bukara eta klaratuta. Amen, amaitzen dugu, eskerrik asko guztioi, eskerrik asko.